Aizkardi Meldi elkartearen 50 urte betetzen dituenez, udalak Amasapilagunako beste biztanle guztiekin batera bere eskerrona, entzespena erakutsiko die, eta beraiek izango dira aurtengo festetako irekiarako txupinazoaren arduradunak. Hasteko, aurtengo Santio jaiek erraldoi eta buruhandien konpartsari dagokionez berritasun ugari izango dituela azpimarratu nahiko nuke. Alde batetik, aurtengo festatik aurrera, Bilabonak Irungo Garate anaien etxe ospetsuak eginiko erraldoi berriak izango ditu. Hilaren 25ean, Santio egunean, erakustaldi berezi bat izango dugu. Eresargi Abesbatzak Amalur plazako eszenatokia prestatuko du, partekatuko du, Puro Relajo talde nafarrarekin. 29ean eta legealdi honen hasieran Donostiako nazioarteko jazz jaialdiarekin egin genuen kolaborazioarekin jarraituz, lehen mailako kontzertu batekin gozatzeko aukera izango dugu. Mikel Laboa, abeslari donostiarrari omenaldia egingo zaio 6 kidez osaturiko talde batekin. Iñaki Salvador piano jolea, Ainara Ortega eta ahots biluzia izenez ezagutzen den Maria Berasarte abeslariak. Asier Oleaga, bateri jolea izango da, Angel Untzu, gitarra jolea eta Javier Mayor de la Iglesia kontrabaxuan. Hilaren 30ean, Erromeri egunaren edizio berri bat ospatuko dela azpimarratu nahi nuke. Santiotan kantari, kantu jira herrikoiarekin batea. Alde batetik aurten kuadrilen eguna normalean ez bezala larun batez izango dela, uztailaren 28ean izango degula, eta hor ere bai hemen plazan izaten dian tantzaldiei dagokienez berritasun bat ere bai. Normalean arratsaldeko saioa jotzen du talde batek eta gero afaldu ondoren eta zezentzuzkoaren ondoren beste saio bat eta talde bera izaten da normalean. Aurten arratsaldeko saioan Elizagoien aizpak izango dira eta gaueko 12etatik aurrera beste kontzertu bat izango da Gozategi taldearekin. 29ean izango dugu Txistulari plazan, eguerdiko ordu batean Donostiako Txistularien bandaren kontzertua, Oian Eguaran bersolariaren eta oinkariko dantzari batzuen parte hartzearekin. Eta gero, 29ean izango dugu beste berritasun bat kasu honetan aurrentzat, eta izango da herri kirolen parkea. Askotan, herritarrok ez dakigu ez gera jabetzen dena prestatzen egiten den lanaz, eta batez ere programatzean dagoen konpromisuaz pertsona askok, bolondrez bezala voluntarioki egiten dutena. Herritar guztien izenean, mila esker denoi. Horrez gain, festa hauek errespetuz eta tolerantziaz betetako testu inguru batean igarotzeko beharra ere aipatu nahi nuke. Eta mezu honetan, haratago joanez, momentu honetan buruan naizen udaletxeak, matxismoa antzeman eta horren inguruan, kontzientziazio helburua dituzten hainbat ekimen desberdin prestatu ditu. Bertako Lurgaz talde feministarekin adostu dira, eta aldi berean emakumearen euskal erakundearen gomendioa jarraitzen ditu. Aurreko urtetan bezala, udaletxeak txosnei doainik banatzen dizkien edalontzietan ere lortu ditzagun eraso sexistari gabeko jaiak goiburua ikusiko dugu, eta baita ere doaineko pinak eta pegatinak edo itsasgarriak banatuko dira genero indarkeriaren eraustari aipamena egiten diotenak. Aldi berean ere, zorritxarez eraso sexual baten lekuko izango bagina ere, jarraitu beharreko pausoak egoera horretan deitu edo joan
edo ze telefonoetara deitu beharko luketen informazioa jasotzen duen liburuxkak banatuko dira etxean. Zapiak aterako ditu udalak, aurten fondo txuria izki berde eta beltzez, Amasa Bilabonaren urteko batasunaren larren urte hurrenari loturiko zapiak.